Así zen, mila bederatxireun irurotagoita amairu, osea, aspasen, eta gero, bueno, lehen Donostian, eta gero ja, osea, bigarren zentroa Eibarren, orduan, bueno, guretzat oso importantea da, ja, Eibarko eskola. Eibarko eskola inklusiboa da, eskola, beste eskola bat, bezelakoa da. Osea, guretzat oso, oso importantea da hori. Eskola inklusiboa, eskola herrikoa, bale? Elkartearen txat txupinazoa parte hartu eta, bueno, anegotea izana oso garrantzitsua izan da, baino are garrantzitsuagoa da garun paralizia duten pertsonen errealitatea. Eta, bueno, asaltzea eta ezagutzera ematea gure gizartean batez ere hori bizibilitatea eta normalitatea eta bueno, gure umeek herrian parte hartzea eta eso, festak, pues umeek bezala, osea, normaltasun osoz. Bai, hori da. Bueno, ni hasi nintzen alkartean, bueno, gure arrazapiko zentruan lanean zebilen batekin, zela nire izan lagun bat, baina gero hasi nintzen, 2015, urtarrilean, proba bezala, bere egiko den nintzen kotxien, eta joan izan behar diputaziora, hilabete zentetik kanbo, azpazen zer fijo egiteko. Eta hori izan zen 2015, orduan nik daran bat 6 urte. Izatez, arrazateko zentula 2008 erik izan, eta ni horraziko ban nintz, bestea nuen egon nintzake. Osaba egin guztian kampun. Ez baina guen norbaiten etxean, edo norbaiten bian, kau, zen bat. Azken nian, inoen manazatu gabe, izu. Oso eta jazta, ez dakizu. Arantzak esan duena, ondo zen dute, etxe mitzatzen dute, ondo zen dute. Han hori, lehen komentatu duena, ez? Han bizi direnak, dira, zenitarteko horiek ez daukatenak, edo zenitartekoak nagusia direla, eta han daude zain dute. Bizitza egia zen, ez da etxean berdina, hori kriston dizberdintasunia, handia da, oza. Hor dut egin batzu daude, zuritxean ez dago, haizu, afaltzeko ordu, jazteko ordu. Ezken ez zuritxean, obera zuaz nahi zunean, afaltzen duzun nahi duzunean. Eta baina etxe horietan, balkar bizitza bat, emanten den behar da, arau batzu, logikoa da. Arau, bai, arau bat. Baina, nik arau batzu ezken du, baina, ez dakit, ingo nik. Ba, gure kasuan, gure zentroa adibidez, etxe bizitzako bat, joaten dira, zentroa edo zentrotik etxe bizitza. Orduan, zenitartekoak ez bat diete deitzen ateratzeko, azken nien ez dira ateratzen galera. Garo, azken nien guk garrotzen duguna, arropa goie jaso. Gero, ez dakit zer, gero azken nien pijama gantzik dutxe, azken nien nik uste dut denbora izan beharko luketela beraiekin ateratzeko. Arrasaten daude, bi lamota, festeria edo otar gintza, eta gero labanderia, dela, han dago bi zerbitzu, eguneko zentrua eta etxe bizitza. Hor bizidia, zenitartekoak ez daukatenak eta guzti hori eta horrean, haien errapa garbitzen dugu, orduan, niri gehiena guztien zitzaidan zen hori, garbitegian, labanderia. Nik manejatzen ditut begiraldiak labanderian. Hore, karo, azken nian hilero bat sartzen da. Hor duan, karo, batek oitira batzu dauzka, beste batzu, beste oitira batzu. Eta nik, badaiz, diremos, fijo, ez? Bueno, zeutura egiten diran, zenbate arropa garbitea behar du, zenbate jarri behar ditugu, adietu, jontzen aztean,
Ba, egon zan, ordezko bat, ze bestea artizik, bueno, egun bat liko hartu zuen, da nik, ba, bera egin egon nintzen, da, denak, deposten, niri galdetzen. Haizu, da, ontsi egiten da, hau izan pisatzen da, zematik, bueno, bueno, ba, niri azkenen berdin zaite, ez, ebe, bina, ba, bueno, pues, el jefe, no sé, pero de la bandería, algo ya soy, porque,